ikusten egea kapitalismoa ez dala gai, ez? Bere burua erregulatzeko, ikusten egea gutxi batzun interes ekonomikoengatikan kapitalismoak funtzionatzen dula, modu kaotiko baten, ez du funtzionatzen herritarran beharrak asetzeko helburukin. Eta ikusten egea beraztasuna pilatzen nahi dela geota esku gehiotan eta bitarten, ez bakarrikan herrialdea atzeratu behitutakotan, baizik eta herrialdea aurrera dutan ebai, basakerizko egoerak aidea sortzen, ez? Pobrezian, miserian, onditze bat, ez? Inoiz baino aberastasuna handikok daudenen, inoiz baino altu gaudianen zientzia eta teknologian mailak, ez? Bitarten, miseria, langabezia, pobrezia, esaten bezala, aidea zabaltzen mundu guztien, izurrete bat bezala, ez? Eta hoi, baldintzak daudenen, mundu honetan, persona guztik bizi duin batekin bizitzeko, ez da. Eta aldi beren esan, azken finen, mundu honetan dauden baliabide errekursok gizarteako gehiengoan zerbitzua jartzea oztopatzen duna, kapitalismoa beha dela, azken finen da, sistema ekonomiko eta politiko bat, ekoizteko indarren jabego pribatun oinarritzen dena. Hau da, bankuk eta enpresa hundik eta latifundiok esku gutxitan daude, batzuk dira hoien jabe, eta horiek dira mundu hontako erabaki nagusik hartze dituztenak, ez da. Eta ikusten egia langileek, ja hamarkadatan zehar, aigeala galtzen eskubide demokratikok eta lorpen sozialak, krisia hasi zenetikan, oandik eta gehiago, baina arte hartu dian neurri guztik norabide berdinen dihoazte, helburu bakarra duenak, eta da enpresarin irabazitasak mantentzea, langile klasea oandik eta gehiago pobretzean kontua, ez da. Baina honek aldi beren badauke beste aurpegi bat, zapaldu eta zapaldu eta zapaldu, zapalkuntzak bere mugake badauzke, ez? Eta orduan aldi beren ikusten egea, markadatan zehar ikusi ez dan klase arteko borrokan onditze bat, ez? Gaur egun momentu honetan, zesanik ganez, ez? Kapitulo importantenetakoa borroka horrena, herrialde arabiarretan nahi da ematen, ia mundu arabiar guztien gertakizun historiko ikusten egean, milioika langile gazte eta langabetu eta behartxu borrokan nahi dira diktaduran kontra eta eskubide demokratikoan alde eta bizi baldintza hobe batzun alde. Amerika Latinan krisi hasi baino lehenago, hamarkada oso bat prozesu iraultzaile bat, Argentinatik Mexikoaino, bere gorakada eta berakadakin, baina prozesu iraultzailea, non milioika eta persona borroka egiten, eta Europa mailan bai, ikusi bezek ez da, bat krisia hasi izanetik zaidan gertatzen. Islandian, prozesu iraultzaile batekin antzekotasun handi dauzkan gertakizunak aidea ematen, komunikabidek erabat gorritzen aidianak. Grezian, leherketa sozial oso garrantzitsu, Estatu Frantziarreko borrokak, greba orokorra bat besten azitikan eontzianak, eta Europa oson, ez da ia herrialdeik libratzen, mobilizazio masibo eta greba orokorretaz, ez da. Eta aldi beren, ikusten egea, gobernu sozialdemokrata guztik, aidea azken finen eskubin politika berdina iten, esperientzia ikusten beste behin, ez dala posible bi nagusin alde gobernatzea, ez da posible kapitalista guzti eukitzea eta langile klasean aldere neurri hartzea, bi aukera bakarrikan daude. Edo politika sozialista bat defenditzea langileen, gazten eta gizarteko gehiengoan mobilizazioan oinarrituta, azken finen ez da nahiko ere gogoa eukitzea langileen alde neurrik hartzeko, beharrezkoa da, beraien indarra eta mobilizazioan oinarritzea burgesia jaurreteko, ze burgesia etxai gorra da, edo egiten da, edo bestela, bukatzen da amore ematen multinazional eta bankun presion aurren, eta ikusten garbi, ez da, eta oin arte hartu dituen neurri guztik emandik ez da konforme, oandik gehien editue, COE patronal espainolak esan du, aurten beste lan erreforma bat beharrezkoa dela, eske bestela ez mundua eroiengoa, lehengoare beharrezkoa zen, eta hoengoare beharrezkoa da, eta hauek, orduan da, zenbat eta eraso gehiago, behientzako behintzat, hobetu ez da. Gero aldin behin, krisia esanetik burgesia, behin da berriro, aldin behin esategu, ekonomia rekuperatzen nahi dela, krisitik ateatzen nahi gehala, edo ia krisitik atea gehala, holako propagandare iten du, eta da batipat, langilei, esateko bezala, neurri hauek onartze balen baituzue, orduan da lehenago ateako geha, krisitik ez da asko falta ateatzeko. Baina justu, hori ez da instituzio burgesak esaten haidiana, beraien letra txikin, bai OCDE, edo FMI, edo Mundu Bankuko informetan, letra txikik, esateu, handikan ekonomian errekuperazioan perspektiba, oso iluna dela. Garbi dau, lehenago behan dugu egongo diala errekuperazioak.
Ez da zaila gainea aurreko urten baino, ekonomia hobeto jutea, ikusita aurreko urten nola jundan. Baina kontua gana da, urrungo urtetan, garai luze baten, langabezi tasa oso altu kengo diala, eta ez da lango ekonomian rekuperazioi horri buelta emango diona, ezta. Eta krisia hasi zenetik hainbat eta hainbat neurri hartu dituna burgesiak, esatezunak hori eskerrak buelta emango zitzaiola asuntoa, ez? Aurreneko neurrik izan zian, diru publikoa erabiltzea bankuk salbatzeko, ez? Gure denon aberastasunan kontua bankun irabazik salbatzeko planak zian. Oita geho, modan daude, herrialdeek edo estatuk salbatzeko erreskatek, aurren izan zan Grezia, geho Irlanda, Portugal, geho ikusiko dugu zein etorriko zaione batxanda, azken finen erreskata hau edia Banku Europar nagusin interesak salbatzeko, herrialde horietako langile klasean kontra neurri gorrak hartzean kontua, eta ikusten egea, ze emaitzak izaten nahi dian erreskate horiek, Greziako egoera ez da hobetu, okerragoa da. 2010ko hasieratik 2011ko hasiera, langabezia ioin da, 12,9-tik 15,1-batea, barne produktu gordinak eroitzen jarraitzeu, fetxa berdinetan 1,4 jetxia barne produktu gordina, eta erreskonte honekin, nahiko atzanez, otsailen FMI-ak, Europako Banku Zentralak eta Mundu Bankuk, gobernu greziarrai, gobernu sozialdemokratak, kasu honetan ebai, pasoken gobernua, beste behin eskatu zizkien neurri gehiago hartu behar ziala zorrai aurreiteko eta bar. Eta gobernu greziarra, txintxo berriro, esan du baietz, eta saitun iragarri zituen, sektore elektrikoan, telekomunikazion, gasan, loterian, aeroportun, privatizazioa, suposatuko duna beste behin, kolpe bat langile klaseantzako, ezta. Eta erreskatai esker, lortu duan bakarra, izan da azken finen, pentsiok eta soldatak 120 murriztea, milaka eta milaka lanpostu publiko basuntzitzea, ez? Eta esatu zuten, hau dena beharrezkoa zala zorrai aurreteko, zorrak ez dira murrizten, zorra jarraitzen due geota handikok izaten, aurten zorrak balin badia, barne produktu gordinan 150 oso posible da, mendikan 2 urtea, zorra izatea barne produktu gordinan 160. Osea, zorrak handitzen ari dela ikusten. Grezian gertatzen ari dena da, bertako rekursoen sakeo bat, kapitalista europear nagusin partetikan, kriston negozioa daukate, Banku Europarrek, batipat Banku Alemaniarrak, Europako Banku Zentralai, dirua eskatzen die 1% interesakin, denon diru publikoa, 1% interesakin, eta Greziako estatuai prestatzen die diruoi 120 interesakin. Da negozio bat, ia hobea ezin dena izan, denon diru publikoakin 1% interesan hartu, eta gero langile klase greziarra gehiago zapaltzean kontua, ez, murrizketa sozialak egon behar dutelako, 120 interesak bueltatzeko, negozioa bentsat, bastante ona daukate momentuz, ezta? Eta, gainera esan, igual ezingo dala ordaindu Greziako zorran zati importante bat. Da horra suposatuko, Europako sistema finantzieroa krisin sartzea, arriskun jartzea, eta Europako ekonomian beste erorketa importante bat eotea, ezta? Eta, horren ondorioz, justu, azkeneko 2 urtetan nahi ikusten Grezian mobilizazio eta greba orokor oso importanteak, ez? Euskalen esaneten bezala, guain arte, 2000 krisia hasi 9 greba orokor egon dira, gaur beste greba orokor bat dago momentu honetan Grezian, eta gainea PASOK gobernun dagoen alderdian inguruko sindikatu batek, langileen presioan gatikan eta egoeran aurren greba orokorrak konbokatu eta bultzatu behar izan du, eta hondikan dudik gabe, kapitulo gehiago ikusiko ditu, Grezian borroka eta berketa sozialanak, ezta. Gero Irlanda etorri zitzaion txanda, Irlandan ebai neurri oso gorrak hartu zituzten, Irlandan ebai aspalditikan eonetzian mobilizazioak eta eondiak kaletan, eta gero etorria Portugalen txanda, ez? Kasu honetan ebai neurri oso gorrak hartzen, 55.000 langile publiko kalea jungo dira, langabezi laguntza 7% murriztuko dira, eta kontutan hartu behar da, momentu honetan Portugalen dauden langabetun 40%ek ez dituztela inongo laguntzaik ez daukatela inongo laguntzaik, horre suposatuko du, egoera hondik eta gehiago okertzea, pentsiok bigarren aldiz izoztu ingo dira, IVA 23% iokoa, eta horre suposatuko hainbat elikagaietan, bere prezioa 17% baiotzea,